Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon deizuela orain bai ofizialki amaitu dira Gabonak bigarren kafearentzat. Hoi esateko desiatzen, aizenean ez, Inigo? Esango nuke. Hasi dira kaletako argiak kentzen, ikusi ditut Gabonetako pinuak zakarrontzietan, telebistek jada ez dituzte Gabonetako pelikulak eskaintzen, jostailu dendak ustu dira... Jo, egu berria gore esan da guain, uda garaia da, ezta? Udagaraia, ez dakit. Lasai amaia, 23 igande falta dira udara heltzeko. Udara giro gutxi gaurkoan ibaiek gainezka egin dute. Arakil ibaiak, Arroazun eta Uarte Arakilen, Bidasoak, Arraitzen eta Endarlatxan, Butroek, Marurin, Mungian eta Plentzian, Horiak, Anuetan, Andoainen eta Zubietan. Eta adi izan dira Iruñerrian, Arga ibaiari begira. Duela 2 ordu baino gutxiago esan du Iruñako udalak ibaiaren emaria egonkortu dela, eta espero dute arratsaldean bertan abisuak kendu ahal izatea. Izan ere, Nafarroan abisu hori egun osorako aktibatu dute. Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban amaitu da dagoeneko, baina iparraldean aldiz, alarma gorria 6 arte izango dugu indarrean. Gaur euria egin du. Gaur euria egin du. Gaur euria egin du. Gaur euria egin du. Uholde dagoeneko izan zen abenduko hitz errepikatuena. Ez adia mesez urtarrilekoa izan. Ez lasai, urtarrileko hitza berbaxerka da. Berbaxerka. Bai, berbaxerka, Euskaldunon adikzio berria, droga mota bat. Esteka baten bidez ordenagailuan edo mugikorrean jolasteko joku bada. Kataluniako paraulogiken euskarazko bertsioa da. Erraza da funtzionamendua, jokoak ematen dizkizun letrekin euskarazko ahalik eta hitz gehien osatu behar dituzu. Esan bezala beste hizkuntzetan baditu aurrekariak, baina euskarazko bertsioak ez du egile jakinik. Nola ez dakigu norkin nun edo nor dagoen jokuaren atzean? Susmagarria da pixkat hau, Ongi etorri misterioaren ontzira. Egunean behineko sortzaileek diote ez dutela beraiek sortu. Beraz, nork sortu dut droga berri hau? Zein helbururekin? Zergatik nahi gaituzte hain engantzatuta? Azen olako misterioa, benetan harrigarria, Iker Jimenez editorko jogu. Bastakit kasu handirik egingo dizun, gaur lanpetuta ibiliko da bere urtebetetzea ospatzen. Gaurko egunez jaiozen Gasteiztar kazetaria esoterismoari, magiari, naturaz gaindiko eta sasi zientziako gaiei buruzko aditua. Banik beste misterio bat dut argitzeko. Ea Ikerrek laguntzen gaituen. Zergatik ote da gaurko eguna hain garrantzitsua? Historikoki oso egun esanguratsua izan da. Bai, pentsa, ofizialki gaurko egunez amaitu zen lehen mundu gerra, berez 1918ko azaroren 11 arte iraun zuen, baina 1920ko urtarriaren 20 arte etzen Bersailesko ituna indarrean sartu, 1920ko urtarriaren 10 arte etzen Bersailesko ituna indarrean sartu. Bersailesko ituna bake hitzarmen garrantzitsua izan zen, buruz-buruko borrokaren bukaera ekarri zuen Suetena. Beste Sueten garrantzitsu bat aipatu behar dugu. 2011ko urtarriaren 10ean etak Sueten iraunkor, orokor eta egiaztagerria aldarrikatu zuen. Jersi berta ajuria enean, Suetenaren garaian, Lizarran Oslon edo Loiolan, Sukaldea baian, tripazorriak egindakoan, negoziazio maian, Euskal
Euskaldun batek zer egiten du lehen emandako hitzaia. Batzuk bakearen alde eta besteak bakearen aurka. Gaurko egunez Julio Cesarrek Rubikon ibaia zeharkatu zuen eta Erromako gerra zibil handiari hasiera eman zion. Tokitea juntzea. Hoi Kristaurreko 49. urtean izan zen. Jo, esango nuke inigo. Badago gaurko eguneko gertakari garrantzitsuago bat, eta genola berriagoa. Tira ba, otako dut beste bat 1863ko urtarriaren 10ean Londresko metroa inauguratu zuten Paddington eta Farringdon geltokien arteko linearekin. London calling to the faraway towns. Now war is declared and battle come down. London calling to the underworld. Come out of the cupboard, you boys and girls. London calling, now don't look to us. Ez. Enuen hori esan nahi. Hori ere aspaldikoa da. Barrun badakit, gaurko egunez 1924ean Eduardo Txillida, Donostiar eskultore famatua jaio zen, 2002an zendu zen, Hernaniko Txillida leku inauguratu eta 2 urtetara. Bai, interesgarria, bai, gerturatzen ari zarete. Gertu bagaude 1929 aipatu beharko dugu. Goiuri ezagututa gainera, Belgikako La 20e siècle egunkariak Tintin edo Tang lehen komikia argitaratu zuen Ergeren eskutik. Ai, Tintin, zenbat oroitzapen, baina ez da hori, C'est lui le plus grand des reporters avec son petit chien si drôle qui court comme Tintin. Tintin et Milou, on s'entend bien. Jo, orduan ez dakigu Goiuri, nik behintzat, nik uste biok amore ematen dugu. Ez dakit zer gertakari garrantzitsu ahaztu zaigun, ba? Bai, botazuk bestela zingo du saioarekin jarraitu. 1994 eta 94ko urtarriaren 10ean ni jaio nintzen! Venga, broma zela bagenekin. Eta Beyoncéri eskatu diogu, zorionak zuri abesteko. Bai, entzun. Ai, ama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. We love you. Happy birthday to you. Ai, eskerrik asko familia, horrela bai, saioa egin dezakegu. Bueno, orduan gaurkoan, kirolari gaitun podcasteko Aneurkirian Sola eta Maili Garmendia Aranbururekin itzengo dugu. Emakume kirolari buruzariko gara, besteak beste. Idoia Davila Ozkudunek pelikula eta telesaien zerrenda egiteaz gain Golden Globes edo Urrezko Globoi buruz ere hitz egingo digu. Eta bertsolaritza eta medikuntza uztartuko ditugu. Badirudi eztabaidarako gehien gustatzen zaigun tresna bertsoa dela. Esgaitezen. Entzule, urtarriak 10 ditu gaur eta astelena da. Goiuri Ezeizarandiaren urtebetetzea. Ongitorri guztioi, bigarren kafera. Eta prestatu, egun osontzear eman da gero, urrengo 2 orduetan ere emango du. Gerra pixket. Zuekin Jaun Andreok gaur goizean laborategira iritsi den lehenengoa, hemen dena prest duena, kezkatu dena, dena prestatzeagatik, Goiuriren urtebetetzea zela abixatu diguna, ze gainontzekoek ezkenekien apenas 7-8 aliz gogorazi dugu azkeneko astean, Amaia Resendegiruz, arratsaldeon. Ai, eskerrak neri, keixo. 38.000 urte gaur bete dituen emakumea eta horrekin uste dut aurkezpen guztia egiteko moduan bagarela Goiuri Ezeizarandia, zorionak. 28 dira. 28.000 ez. Zorionak, Eskerrik asko. Zarago sentitzen zara? Bai. Guk nabaritu zaitu, nabaritu dizugu pixkat. Ui.
Ene bada. Bai. Berbaxerkaren lotura galdu eta gerotzekin nola berreskuratu. Hizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur, bigarren kafeak 312 ditu. Arratsaldeak 4:10 minutu, urtarrilak 10, behingoz gabonak atzean utzi ditugu eta bagoaz 2022 hau horrela zuzen abiatzeko moduan. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Baztu kantuak bere egin beharra egin ni. Isiltasuna gauza ederra da. Bai, baina saio abiatu beharko dugu, kantuarekin edo kanturik gabe ere. Bai, noski. Maite dutak prestatu dituzue? Ai, Amaia. Ez duzu prestatu Maite duta? Guztiz aztu zait. Amaia. Esken egon denan zera pendiente. Ai, ama. Eta nahiz guatu, orain arte. Karo, ez ustekoan harrapatu zaitu. Nola, ez Egunero azten dugun saioa. Maite dutarekin eta zuk esan dezu. Ez, baina gaur etzaitu. Gaur? Hasi zuek eta pentsatuko ez baten bat. Mesedez. Gainea. Jo, Vale. Orduan ni hasiko naiz. Nola nire urte betetze buena da. La llamaron la felicidad y así marcado el camino llegaron todas las demás. Dakizuen moduan, gaur nire urte betetze eguna da. Eta oso pozik nago. Urtarriaren 10. Baina gaur, ez da soilik nire urte betetzea, noski. Jende asko egiten ditu gaur urteak. Eta tartean, Amama Elik, Izaroren amonak. Eta abesti hau, amonari eskaini zion, ze tamalez amona zendu zen. Baina niri ilusioa handia egiten zidan, ezagutu nuenean, jakitea, bikiak ginela, ze egun berekoak ginen. Eta emakume zoragarria zen, beraz, txorionak Eli. Distinta, con la frente y las manos marchitas, cuento lo que vi. Hemenik izan dute Superpond, Kaixo, eta gero Zorionak, Goiuri, aupa Goiuri, Zorionak zu bezalako neska ez dago munduan, jarri izaro esan du, zu gai jakin, asko gustatzen zaio, guk jartzeko izaro Goiuriri asko gustatzen, berak jarri du, eskatu gabe. Gero esan du Arkakuxoko, olean eta Maili honenak dira, eta ez diot soilik nire lagunak dirilako. Nire maite duta da orain konturatzea, zaindu egin behar garela, gimnasio tope power, gorka, baina pasagabe, ondo pasatu gabe. Nirik maite ditut, nire lagunak adibidez, gero elkarrizketatuko dituzuen bideo Arkakuxok. Bueno, vale. Hemen Superponda ipatu dutela, agortu ere egin barko dugu, Idoia Davila Uzkudun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuke Idoia asko dakizu goz askori buruz. Astelenaren kontrako erremediorik badakizu, zenirok eta astelen bat? Norbaite balin badu esateko. Esateko, ez? Nik uste dut izan daitekela, momenturen batean, hiliko gure lagun Joakin agertzea, kafe kargamentu berriarekin. Ze, adi, gauza kontatu harri zuegu. Serio jarri berria. Bigarren kafearen laborategien, kaferik gabe geratu gara. Mi más anciano reflejo del que Goiuri, ni badakit berbaxerka zeinek asmatu den. Bai? Nola dakizu norbait? Esan indizue? Ointxe jaso duen mezu bat. Bai, zea. Bai? Baina... Eta esan daiteke? Bai, esan ingo dizuet. Zeinik sortu du? Ainhoa Ederzabalek. De su vida entera, su vida entera, su vida entera. De su vida entera, su vida entera, su vida entera. Dio Arkakuxo gini aldatzea izuzura astelena nire COVID-aren gatik. Ja, ez baina, ja gutxi faltago zaizu, ez Arkakuxo, ja. Animo! Omar dezu... Bueno, hemendik besarkada bat, Arkakuxori eta Arkakuxo bezalaxe etxean COVID-arekin, sintoma gehiago edo gutxiagorekin, baina hor erdia espertuta ja, etxetik ateratzeko gogo zabiltzaten, oiei, gutxi falta zeizue. Goiuri, gure ordua da txokolate zaleon, estatu kolpea. Noski baiet, tira, gaur nire urte betetza da, eta bigarren kafean ez dago kaferik.
agian ni izan naiz. Aha. Ez, uste dut gu izan garela, ze Idoia Amaiaetan ere artean, egunean batzuk hartzen ditugu. Bai, nik gaur ez. Egunean Bat ere ez dut hartu. Nik onartu behar dizuet, azken kafe kapsula hartu duena ni izan izela. Hori egia da. Oh. Niko iruin txokolate hartu dut. Aha. La vida entera, la vida entera, la vida entera. Ui, ama, arkakusok dio. Ez, txarto jarraitzet. Ez dut hitz egiteko gogorik, asike pentsa. Ui ba, Wow. ui ba, Gaizki hongo da. ez da giro. Ez. Arkakuso, ez zaude ondo, ez. Ba, deskantxatu eta itzuli zure hitz jarrioarekin mesedez. Txispun. Hola bai. Bueno, ba, maite duta goiurik bota du, baina guko hendik ez dugu bota. Ez. Zango nuke. Idoia. Zein da zure maite duta. Ni kasko maite ditut mai jokok. Mai jokok. Eta gabonetako sobremesatan etxen jolastegea, baina hain gabona bukatu diala, horrengo gabonak arte ditxoen berkot. Zenbate unez debekatuta beste dozen garaietan jolastea. Bai, idatzi zenun bai Faltan botako daukazu ditut. edo zerbait? Oedo, arau bat... Ez, eske gero urtentzear sobremesa gutxi iten dira. Claro. Bai, Zein da zure gogokena? Kuriosidadeakat. Triviala. Boa, Oso klasikoa, baina, bueno. Ja, eske triviala da nire gustatzen zait. Partian kore gauza hona da, Boa. Egia da. Gainea, nire kuadriagoak normalean ez jolsten alako gauz eta orokorrian karteta igual, baina bestela ez. Eta azken aldian egia jolasten partian kore, eta ni pospozik noski, zen ere pia gustatzen ezkit, eta egia da, inorketzuela jolastu nahi. Bai, doia lasai egingo dugu bazkari bat, eta bazkalostean sekulako pikea trivial edo partira. Baina monopolia ez, kriston. Ez monopolia ez. Aserretuten naiz beti. Bai, monopolia ez. Ba, nahi pia gustatzen zait. Ez, monopoliak familiak suntsitzen ditu. Trampasko iten diazu monopolian gainera. Monopolian. Bai. Bai. Ai, nik iniz ez dut. Bai. Alare, mai joko eta zari zaretela, mai jolas eta zari zaretela, hemen badaukagu bat, Xabi Tolosak sortu zuena. Oiz esali izena zuen? Oiz esale. Goiurik erosi zuen, Bai. baina ez du jolastuenik. Ez. Olakoa gu behintzat. Ez. Eta gainera oso aproposa da, ba, nola orain tabernak ordu batetan izten dituzten, ba, juergarik egin gabe, etxean juerga giroa sortzeko. Arkakusok dio Harry Potterren trivial txartelak dituela, eta Nafarroako bat ere, baina oso zaharra. Eta gorkak dio bingoa. Twitch bazkarian. Bingoa ona da, Eta la polilla tramposa gomendatzen dizuet, ba, ez dut ezagutzen hori. Ba, begiratu beharko dugu. Bai. Oso ondo. Berriro jaio naitekea, berriro helba naiteke. Ba, nire maite dut eza da Djokovic tenislariarekin ematen ari zareten kaka guztia. Eta batez ere, beste behin ere gauza garrantzitsu eta zitze egiteko aukera auki eta garrantzitsuak ez diren eta privilegioi buruz hitz egiten jarraitzea eta Djokovic kejatzea lau izarreko hotel batean dagoelako gizajoa eta eroitzat jotzea eta ez da gizerbida, benetan. Eta berriro, ez da baidan eretzat ja ez da, Djokovicek jokatu behar duen, ez duen jokatu behar, privilegiatu bat izan behar duen, da gaudela etengabe gai garrantzitsu eta mamitsuenak alde batera uzten, ez da baidatzeko mutil privilegiatu tonto xamar batek, Djokovic tontoa dela ez dugu orain inork ez zalantzan jarriko, Australiara jun eta bere potrosantu egin eta bere zaki aurretik egin nahi duena egin dezaken edo zin dezaken egin ez da baidatzen. Eta bien bitartean, holaxe jarraitzen dugu. De puta madre gabiltza. Zebarkatu garbiz padagatu Djokovic da oso tontoa, Eta bereko jutsa. Eta ez bereko ja txertaketaren inguruko liskarroietan esaten den bezalakoa. Ze akaso horiek ere izango dira, edo ez dira izango berekoiak. Djokovicek Tokioko Olimpiar Jokotan egin zuena egin eta gero, zagit inor defendatu dezakeen tipo hori ezertan. Baina gehiago ere esan genezake. Jo. Eta pena maten ditez, oraindik ere berdin jarraitzen dugu, zuk kontaktu zuzen badaukazu eta lehen arretan esango dizue, bilatzeko bizitza eta nahi duzun egiteko eta hor konpon Mari Anton eta PCR-erik ez da ongo eta noski COVID-atik aratago doazen gaixotasunak tratatzeko aukerarik ez, osasun sistema publikoak kakagin da, dagoeneko
hasi dira agertzen publizitateak, ez dakit agertu zaizuen horrelakorik, baina seguru pribatu bat egiten dizuen horietakoak, lehen arreta minutu gutxitan izan dezazun, eta ordezka dezan dagoneko suntsitzen hasiak diren, edo suntsitzen denbora asko daramaten lehen arreta zerbitzu eta osasun sistema publikoa, baina gu, joko bitxekin. Putre izatearen adibide ona, Bai, bada, baina gauza garrantzitsuetaz ez dugu hitz egingo ez. Ai, ama. No llores, Ai. porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. Zein da zure maite duta, Amaia? Ez dakiten maite duta edo maite dut eza. Esango dut maite duta dela, pasazitean pertsonak bestela esango dita, izo guapa. Postu zaitez pixka nere gatik ez. Baina kontua da, ostiralean, errege egunaren biharamunean, askok bestela nik lana neukan, eta nire bikoteak ere bazeukan lana, eta bera normalean ni baino lehenago joten da lanera. Orduan juntzen lanera, eta ni gelditu nintzen etxean, eta hasintzen goizeko nagiak kendu nahian, eta bapatean etxeko atea entzun nun, eta ni zein dator, nor sartuko da ordu hauetan etxera. Eta bapatean etorri zen nire bikotea, juntzela lantokira, ikusi zula netzegola inor, eta etzela inorra agertzen, eta hau zer da, eta bina, hau ze kristo, deitu zion, bere lankide bat, eta izu, gaur, jaio, ai ama, barkatu, ezken izuna bixatu, ez dakize, eta berak, nik hartuko nuke pixka gaizki. Netaz aztu zeate, ez dia asko, ez da enpresa handi bat. Eta netaz aztu zeate, indiazote faena, etorri nahi zonea ino, eta ezakize. Eta beak ez, hartu zuen superrondo, eta esan zuen jo nahiago, eta egun osoa lanean pasa baino. Orduan, etorri zen berriro etxera, sartu zen ohera, goxo, egon zen goiz guztia de bago. Eta ni lanera jo nintzen. Eta negon aserre, nahi ez hitzaitelako horrelakorik pasa. Nik lanera jun barnulako bai edo bai. Baina maite dut beak nola hartu zuen, eta ezakit, ez? Ze jarrera dukizun. Bai, eukizun jarrera, pues mira. Eta orduan, maite dut bere jarrera baikortxu hori nerearen aldean. La vida ya se va. Cantemos esto juntos, amemos que la vida es de verdad. Hemenik izan dizute, Amaia, ui, Amaia, que la lías, jajaja. Sí. Cantar para no olvidar que cantando salgan los corazones, cantar a la vida y cantar. Bueno, bazuek ere maite dutik baduzue, badakizue, gure streamingean idazteko aukera baduzuela, edo irrati uinarruntez, edo naiz.eus webuneko irrati entzuteko sistematik ari bazarete, WhatsAppez edo Telegramez ere zuen mezua jasotzen ditugu. 688-zazpibi-54-4, telefonoan 688-zazpibi-54-4. Arraxa da, bai ez goiuri. Bai. Nola da? Viejo refranero entzuten egingo dugu lehen txampa honen amaiera, eta segituan idoia da bilauzkudunekin gomendio cinematografiko, telesaiei dagozkinak eta bestelakoak. Cantar a la vida, cantar en la vida, cantar por la vida, cantar. Vuelvo a recordar los días en la sierra, en la vida que se va. Baixe, 4:25 minutu izango direla segituan, eta bagoazela aurrera bigarren kafean naiz irratiaren sintonian zarete.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Borain bai dira da baketa 25 minutu, pasatxo gainera, eta Idoia Davila Oskudunekin hainbat proposamen dauzkagu zuei egiteko. Proposamenak eta bestelakoak gai asko ekarri ditu gaur Idoiak, eta hasieratik abiatuko gara, filmei dagokionez Idoia, ze lehenengo proposamenak The Tender Bar izena du. Lehengoan ere aipatu zenun, eta nik onartu behar dizuet Googleen bilatu behar izan nuela zertzen Coming of Age hori. Uste momentuan ere azalpen eman genuela, ez da? Baina, bueno, hau ere, Coming of Age dramatiko bat edo da. Bai, Coming of Age berriz azalduko edo, da pelikula bat, non pertsona bat jarraitzen dan, haurtzarotik heldu erora, edo, pixka bat, bere bizitzan inflexio puntua bizitzen duen pertsonai bat, normalen erabezaroi buruzko filmak eta izaten dira. Eta hau George Clooneyk zuzendu du. Izen bereko J.R. Moringer idazlearen autografian oinarritutako gidoia du filmak. So you can sue your father for child support. No, so he can help with your fines about the septic tank. No, here we go. Zintzen protagonista? Protagonista ez da, claro. Umea da Moringer bera. Idazlea kazetaria da eta Pulitzer saria jaso zuen 2000 urtean, eta hemen kontatzen du bere haurtzaroa. Nola bere aita ez zuen nia ezagutzen, izan ere aitaren pertsonaia ahots bat da, berak horrela ezagutzen duelako, aurpegia ez du ezagutzen, bakarrik irratian entzun du, badaki irrati esataria dela, eta bere programa entzuten du noizbenka, eta telefonoz deitzen dio, baina hori da aitaren presentzia bakarra filmean. Eta bere familia bakarra bere ama da. Amak arazo ekonomikoak dituen arte, eta joaten dira aitonaren etxera. Eta hor, osabak, izebak, elengusuak, eta umeak ikasten du beste familia eredu batzuk badaudela. Eta hor, osabarekin erlazio berezi bat garatzen du. Eta aitaren rola hartzen du. Osaba da Ben Affleck da. Oso kuriosoa da, enekien azalpen guztia egin duzuna, baina bere aitarekin umetan duen harremana telefonoz, aita ez, baina irratsaio batekin egiten du. Badaki programa batean irrati esatari dela, eta entzun egiten du izkutuan amak jakin gabez, klaro, ez dio graziarik egiten entzutea, ezkenean axola gabe bat da, eta noizbenka telefonoz deitzen dio baita ere. Gero agertzen da Ben Affleck, eta Ben Afflecken ahotsa, enitzen iniz konturatu Ben Affleckek horrelako ahots. Ahots potentea daukara. Sokona zuenik. Wow! Bai. Bueno, baina... Nik enun lotzen ez da, osagalako ahots batekin. Bueno, Batman? Bueno, baina hori beti forzatua ez. Ben Affleck Batman egin zuenean, hor ere. Bai, eta akaso hemen zuzendarek hori bilatu du, ez? Harreman hori aitarekin irrati esatari baten bitartez izan balin bada, Ben Affleckek bilatzea ahotsa beste toki batean jartzea du, baina jartzen du, eta nola? Bai, oso enekin ahotso izuganik. Oso erretzaia da Ben Affleck agian hortik datorkio, ahotso hori. Baina, ahotsia baino, ez? Badu ahotsa hemen beran jarrita bezala, hola, zakit, horrelako. Bere Batman ahotsa izango da, bai. Jarri Batman ahotsa bezala. Entzun. One more thing, very important. Never hit a woman. Wow, Batman, bez? Ez da pixka da. Vale, Batman. Goiuriren gaurko paria da, Batman. Ez, Ben Afflecken Batman ahotsa. Ben Affleck asko gustatzen zait, Asko. Esaten duten ez pelikula ontako gauzaik onena bere interpretazioa. Bea dela. Nei, ama usteta ama dela Lily Rafe, American Horror Storytik ezagutzen dut nik, eta Lily Rafe asko gustatzen zait baita. Beraz, Lily Rafe eta Ben Affleck elkarrekin, izu. Nik ikusiko dut. Prime Videon estrenatu zuten, aurreko ostiralean, urtarriaren 7an, bertan duzue ikusgai, izan da bezala, George Clooneyk zuzendutako pelikula, maila handiko aktoreekin, eta egia esan kontatu diguzunarekin eta trailerra ikusita oso itxura hona daukan pelikula. Would you go and stare up at the building in the rain?
Biotza goxatzen duten horietakoa. Osa, dramatikoa da, baina ez du ematen hola negar egiteko dramarik dagoenik. Bueno, hori kontatuko dizuet nik, ez? Nik negarra egiten dut pelikula guztiekin, beraz. Bai, nik ere ez pentsa, telesaiekin ere egiten dut. Bueno, hementxe, lehenengo proposamena, Prime Videon ikusgai joan den ostiraletik, The Tender Bar, eta aldiz, datozen egunetan estrenatuko den beste lana, bigarren proposamena pelikulei dagokienez. Bueno, aretoetan estrenatuko da 2 egun barru, asteazkenean, Idoia? Baina areto gutxi batutan, ez dakit hemendikan ikusi izango duen aretoetan, baina bestela ostiralen Apple TV-n. Iaia aretoetan preestreno modura izango da, ze ostiralean Apple TV-n izango da estreno, urtarriaren 14an, The Tragedy of Macbeth. Eta izena klasiko batera garamatza, eta uste dut klasikoa bera dela, ez, oinarria. Bai, New Yorkeko zinema jaialdin egon estrenatu zen iraian, eta Joel Cohenek zuzendu du William Shakespearen Macbeth antzeslanaren pelikula hau. Lehen aldia da Cohen anaia batek film bat zuzentzen duela. Bestearen laguntzari gabe. Ume, zurtze du. Asarretu egin dira? Ez dut uste. Ez dakit arrazoia zein dan honen atzetik, baina ez dut uste asarretu dianik. Igual nazkatu egin dira. Didst thou not hear noise? Ui, ama. Honek ikusi dugu Frances McDormand. Macbeth Denzel Washington da. Ostras, urteak nera matzan Denzel Washington pelikula batean ikusi gabe. Bai. Egia esan ez ditu agarpen asko egin azken aldian. Estetikoki oso indartsua, Ikusi dugu odola, ikusi dugu ura, baina... Uste denez, 1606 urtean antzeztu zen lehen aldiz Shakespearen obra hau, eta geroztik adaptazio pila bat egin dira. Zineman ezin dira zenbatu adaptazio guztiak. Baina honetan, esaten dutenez, Cohenek hartu du 40ko hamarkadako Lauren Carpentieren giro ilun eta goibela, eta Kurosawaaren Kumonosuyo filmeko biolentzia uztartu ditu, eta bere adaptazio propioa sortu du. By the pricking of my thumbs, something wicked this way comes. The Tragedy of Macbeth. Sorte hon, Joel Coheni. Ea ondo doakion. Bakarkako ibilitu honetan, Da pixka eta Maia Montero Gloreja bango gutxizunan bezala, ez? Bai, holako zerbait. Takit, bai. Bueno, horiexek 2 pelikula gogoratu The Tragedy of Macbeth areto batzuetan estrenatuko dela asteazkenean, akaso hemen inguruan ikusteko aukerarik gabe, baino Apple TV-n Dekorazioa ze iruitza izue? Ostiralean ikusteko aukera izango da. Telesaiana? Bai. Osea, filmana. Oi, barkatu, bai, filma da. Dauzka, oso utxik daude estenak, ez? Osea, iruitza zait oso minimalista. Oso minimalista, bai. Bai, arku asko, eskailerak, arkuak, eta beste erik ez. Ez dago arkitektura nola... Ez. Garai hortan dena oso kargatuta zegoen, eta ez du itxura hori film honek. Bai, uste dut ez dala oso errepresentazio realista ere, ez? Ez. Bada pixkate, piktorikoagoa edo hain zehaztasunetara ez doana, eta... Baina, apustu interesgarri izan daiteke, horrela... Bai. Minimalismo horretara jotea Macbeth irudikatzeko, Shakespeare minimalista ez da. Osea, justo kontrakoa esango nukenik, baina. Ez dut esirik egin, baina ez nik ere nuke esango. Bueno, hoixek 2 pelikulak, beraz, The Tender Bar, urtarriak 7tik Prime Videon duzuena, hori ikusgai dagoeneko, bestearentzat, The Tragedy of Macbeth honentzat, eta hortik aurrera zuen hausnarketa eta ikerketa nola esango dugu, estetiko, Shakespeareano hori egiteko eta guri helarazteko, pixet izan barko duzu. Ostiralean estrenatuko da Apple TV-n, aretoetan asteazkenean, baina esan dugu, ez dakigu oso garbi hemen inguruan,
ikusteko aukerarik izango ote dugun. Baina telesaili dagokienez ere, badakartzagu bi proposamen, bata itzulera bat, eta itzulera denbora luzez itxarondako itzulera, Idoia? Bai, okerrez bano, Goiuri gustatzen zaio. Besak, euforia, ez da? Ez dut ikusi. Bai. Uste nun baiet. Zuri bai, Amaia? Goiurintzako oparia, baina... Ez... Because it's no future in addiction. When I first met her, I was just immediately in love. Bigarren denboraldia euforiarentzat, HBO Maxen atzoz geroztik ikusai dagoena, eta 8 atal dituena. Bai, 8 atal izango ditu, eta momentuz bakarra ikusi daiteke igandero berri bat aireratuko dute. Eta denboraldi hau, lehena amaitu eta 2 urte terdi berandugo iritsi da. Naiz eta, denboraldi gura amaitu baino lehenago, ja konfirmatu zuten beste denboraldi bat izango zela. Eta historioan ere 2 urte pasa dira? Ez dakigu hori. Ez dakitzen bat denbora pasadan, nik uste nahiko jarraian dela. 2 urte pasa diren edo ez jakiteko modu bakarra da pandemiari erreferentziak egiten dizkioten jakite, ez? Bueno, ez edo institutoa eta... Euren, heldutzea, barkatu bai, nuna harrapatzen. Bai. Ez, nik uste Ru dela protagonista, adikzio arazoa dituen neska bat. Lehenengo denboraldian 17 urte zituen, eta honetan ere ustete horrela jarraitzen duela. Osea, berez nahiko jarraian... Bueno, Arkakuxo bi gauza esan ditu, eta betiko moduan, Pond bigarren kafeko erregina. Eta gero, ez dezu ikusi Goiuri, oh my god! Bai, badakit, askok esan didate. Baina, ez egit, erresistentzia puntu bat, edo ez egit, zer formatzen dudan igan, eta ez dut ikusi oraindik. Hala ere, Zendaia asko gustatzen zait. Eta hemen dago, ez dakit nola esan. Niretzako da, egiten duen zea... interpretazioa, brutala iruditzen zait. Iruditzen zait bere pertsonaia dela oso zaila. Eta, wow. Ikusi zenuten Jacob Elordi da beste protagonistetako bat. Bere bideoa, bere Wikipediako horria zuzentzen. Bai. Elkarrizketa batean jarri zuten bere Wikipediako horria zuzentzen, akatzen bat zegoen, eta jartzen zen, Jacob Elordi aktorea da, bla, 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 eta Espainiar arbasoak ditu. Eta esan zuen, txoin. Hau zuzendu egin behar dugu eta zergatik. Jo, eske nire aitona euskal jatorrikoa da eta irakurtzen balin badu. Hemen Espainiar arbasoak ditu dela jartzen duela aserretu egingo da. Benetan? Bai. Egiz? Egia da, Jacob Elordik, bai. Eta orduzik asko zobeto erorte zaizue. Elordi abizena ez da oso amerikarra. Akaso gure kolaboratzaile unai Elordiren... Australiarra da bera, Australiarra da bera. Urruneko senide da. Australiarra, bai. Sangenezake euforia euskal telesaia dela. Bueno, begira. Arkakuxok esan du berak ere erranen lukeela jarraian dela. Vale. Ez dela hor denbora absori edo tarte hori mantendu. Jacob Elordinen pertsonaia nahiko zantarra da, berez. Bai. Eske igual... Orduan ez zatik erlazioi ez da bengo... pertsonaia eta Euskal Herrian hartzen. Vale, perfecto. Baina aktorea eta Euskal Herria horrengoz. Aktorea salbatzen da edo kantzelazioa dauka? Ez. Salbatzen da. Oso jatorra mate. Oso jatorra dirudi, bai. Atxo euskaldunok itazen. Bueno, eta adiz, telesaile dagokionez, euforiaren bigarren denboraldia aurkeztu dizu Idoia Davila Uzkudunek, baina badakar oso etxeko zigilua, oso pondidoia zigilua, atzo bertan, azken denboraldia edo estrenatu zelako, ez da, Idoia? Crunchyroll plataforman. Crunchy? Nola? Crunchy. Txantxetan ari nintzen. Crunchyroll. Enuen plataforma ezagutzen. Shingeki no Kyojin. Ondo esan dut? Bai. Toma. Shingeki no Kyojin da telesaia eta Crunchyroll plataforma. Bai. Shingeki no Kyojin ezagutze ez dunantzat, igual Attack on Titanek gehi osonatzen dio. Arrakasta handiko anime bada, 2013 estrenatu zen, eta atzotik ikusgai dago 4. denboraldiko 2. zatiaren lehenengo atala. 何のために俺がこの世に生まれたからだ。始祖の巨人と王家の
igandero atal berri bat ikusi ahal izango da Crunchyroll plataforman, baino oraintxe bertan ikusgai dagoena ordainpekoa da. Doan ikusi nahi izan ez gero, beste aste bat etxoin behar da. Baina aukera hori ere badago. Gero, telesaia ikusten hasi nahi dunak orain, dauka Prime Videon lehenengo denboraldia, eta bigarrena eta hirugarrena Netflixen. Osea, pixkat mix. Naste borraste. Lehena bakarrik Prime Video, lehenengo biak. Lehenengo biak. Hori, eta hirugarrena Netflixen, ez da? Hoi da. Ui, ama. Ja, zerraroa. Bueno, eta telesaia zeri buruz doa, anime hau zeri buruz doa? Da mundu post-apokaliptiko bat, non dauden gizaki haundi batzuk, erraldoi batzuk. Eta gizateriaren ondarrak harresien atzean bizi dira, titan hauengandik babesteko. Eta, haien helburua da, haiei buruzko gauza gehiago ikastea, hori aurre egin ahal izateko. Eta protagonista Eren Yeager da, titanekiko mendeku bila dabilen nerabe bat, eta azkenean denborarekin titan bilakatzeko gaitasuna bere ganatzen du. Telesaiak gorespen handia jaso du. Ez dakit sonatzen dizuen. Ez. Nik enuen ezagutzen baina. Nik ez. Hori, manga kaina aldean bukatu zen, eta orain iriste zaigu azkenean telesaiaren amaiera hau. Jendeak kriston ikusmira zuen, ikusmina zuen, denboraldi honen bigarren atala ikusteko. Eta atzo Crunchyroll plataforma izorratu nintzen. Hainbeste jende sartu zen atal berria ikustea, arazo teknikoak izan zituztela. Eta jende asko ezin izan zuen atzo ikusi. Eta gaur arte itxon behar izan du. Arkaguso dio, horrekin Twitterren mugimendu ontzan atzo animearen ingurun. Mugimendu desentekoa, alare. Pazientziarik eta ona da, Zu gustatzen nuen atzo ikusi behartzen nuela, eta sartzen zara zure intentzio onarekin webgunera eta ezin duzu ikusi. Bai, eta jende askok suskripzio ordain duzun horretarako bakarrik. Ara... Behin egun batzuk pasata, itxo egiten duzu doainik ikusteko. Hoi da, hoi da. Daukazu aukera doainik ikusteko astebetera, baina alare jendeak aukeratzen du ordaintzea. Ez da estrategia txarra, benetan gogoa duenak astebeteren ikusi nahi du. Bai. Ez dakit, zinetan ikusi eta ondoren badakizu ez, igual plataformetan ikusteko aukera izango duzula, baina igual astebete ez, baina hilabeteko tartean gaur egun hainbat estreno ere plataformetara iristen dira, zinetatik pasa horretik, eta zuk baduzu zure suskripzioa, eta ala eta goziz ere suskripzio horrek balio duena adina ordaintzen duzu, sarrera batengatik zinean ikusteko, eta lehenago ikustea bakarrik ez, zinean ikusteak ere baduela, noski bere balio erantzia. Ikusi dute Shingeki no Kyojin honen azken denboraldia dela idoia. Beraz, amaituko dela dagoeneko ez da. Bueno, hortxe dugu, bigarren proposamena, euforiari buruz hitz egin dizuegu, ziurrenik gure entzulen orbitatik gertuago dagoen telesail bat, baina oso bestelakoa, anime giro horretan, Shingeki no Kyojin, Crunchyroll plataforman ikusgai duzuena. Ondo esan dute, Osando. Pusterri. Osando, bakizen ere lehenengo adikzioa izan zela, lehenengo adikzioa txikitan, izango zian goxokrik edo lako zerbait. Baina nera behan nintzela webgune batean, ez dut esango ze kate, baina telebistako kate batean, mugikorraren bidez SMS bat bidalita, telesail bat ikusteko aukeratzen aurreko gunean. Osea, telebiztan eskintzen zuten pentsa astazkenetan, eta ordaintza baldin bazenun SMS bitartez, zuk aste artean, webgunean, ikusi zen ezaken. 24 orduko desberdintasuna zegoen, eta engantzatu nintzen, eta nik aste artetan ikusi behar nun, telesai hori. Gero, etzokola zentzurik, ze berdina itxeron behar duzu. Hau da, nik ordaindu nuen lehenengo aldiz aste artean ikusteko, eta urrengo atala aste artera arte itxaron behar izan nuen. Aste azkenean ikusi izan banu, aste azken arte itxaron. Osa, baina, azkenean itxaron aldia, berdina da, ez dauka zentzurik, baina nik aste hartetan ikusi behar nuen. Eta ez telesailtzan? Eta ez esan. Wow!
Ez dut esango telesaia, ez dut esango. Barkatu entzule. Telebista katea. Arratxaldeko 4:45 dira. Gu konpainia honenen utziko zaituztegu segundu batzuetan. Lafayette Harris Juniorrekin, baina Goiuriria batera bar diogu, orain txegatuz. Wow! Barkatu entzule, saiatzen gara zuei sekreturik ez gordetzen horrexegatik orain esango dizuegu zer den Goiurik. Uste dut Espainiak irakurri dizkizuetela, Goiuri. Zeharkakusiok dio, ai ama... Ez dut uste mikroan eukan aurrean, mikroarekin ez da ikusten. Bueno, urrezko globoa. Gai aldatu. Bueno, urrezko globoen 2022ko saridunak badakizkigula. Bai, pixkate polemikan etorri dira, zedakizuen ez dira telebistan ikusi izan. Hollywoodeko atzerriko prentxaren elkarteak salatu zen iruzurra zegoela, aniztasuneza eta boikotaren artean erabakizuten telebistan gehiago ez botatzea. Eta, horrela iritsi dira 2022ko sariak. Irabazleak, sari gehien irabazi dituztenak izan dira The Power of the Dog eta West Side Story. Biak ikusi daitezke oraindik, The Power of the Dog Netflixen dago ikusgai, eta West Side Story oraindik aretoetan ikusi daiteke. Gero, aktore honenaren saria Nicole Kidmanek irabazi du, Being the Ricardosengatik. Horreko astean aipatu genuen, ez da? Bai. Eta Prime Videon ikusi daiteke, aurreko astean aipatu genuen bezala. Entzun dut, jendea Being the Ricardosen inguruan, Luziren historia oso ondo ezagutzen duen jendeari etzaiola gustatu, ze, lizentziatzuk hartu dituzte, eta gauza guztiak ez dira benetan, gertatu ziren moduan ez dituzte horrela azaldu, baino ez balin baduzu beraren bizitza ezagutzen, oso ondo omen dago. Bai, introdukzio modun pixka bat pertsona hobeto ezagutzeko nik egia esan, nekin telesaia existitzala, baino pertsona horri buruz enekin zer asko. Gizonezko aktore honenaren saria Andrew Garfieldek eraman du, Tik Tik Boom filmarengatik, eta hori ere ikusi dezakegu oraindik Netflixen. Animaziozko film honena Encantok irabazi du, Disney Plusen Please edo Please. Aldatu izena. Ai, Encanto, nik ikusi nahi dut Encanto. Nik ez dut ikusi oraindik. Nik ez da. Baina, ikusi izan manu bezala, ikusi dut hainbeste klip eta hainbeste... Bai, ezagutzen ez unarentzat da Disneyeko pelikula berriena, eta da Kolombiako familia baten inguruan, eta magia pixka bat dago, eta... Bai, ez, pertsona bakoitzak badu botere desberdin bat. Hori da, bai. Nik ikusi nahi dut egia zen. Gero, badaude beste batzuk oraindik ikusi ezin direnak, baina laster izango ditugula aretoetan. Will Smithek irabazi du aktorenenaren saria, esaterako King Richard filmarengatik, eta hori urtarrilaren 21 ikusi izango dugu. Venus eta Serena Williamsen aitaren papela egiten du film honetan. Trailerra ikusi dut eta oso itxura ona dauka. Will Smith egia esan ni gustatzen zait. Aitortu behar dizuet gustatzen zaidala. Kenneth Branaghek ere Gidoi honenaren saria eraman du Belfast filmarengatik, eta hori ere hilabete honetan izango dugu aretoetan, urtarriaren 28an. Eta azkenik otsailaren 11an iritsiko zaigu Drive My Car filma, atzerriko film honenaren saria eraman duena. Hortxe ditugu, proposamen artean batzuk, eta gero, laster ikusial izango ditugun, aurrezko globoetan saridun izan direnak, baina... Baten bat aipatu gabe utzi dugu, ez da? Bai, telesaietan
Succession eta Hacks izan dira nagusitu dira. Successionek irabazi du drama onenaren saria, eta baita aktore principal onenaren saria, Jeremy Strongengatik. Kendallen papera egiten du. Eta taldeko aktore onena dela Sarah Snook. Hip. Lengon ikusi nun meme bat uste dut zerak. Nola RC-ko politikaria parlamentukoa? Gabriel Rufián. Gabriel Rufián jartzezun olako meme bat, eta zegoen argazki bat Felipe erregearena, Espainiako erregearena, eta bestea Jeremy Strongena, edo, Kendallena Successionen da jartzezun Same Energy. Oso nahi iruditu zitzaidan, biakola pixkat palurdi aurpegiarekin agertzen ziren argazkian, bai. Hau esateatik hartzera joan naiteke? Bai. Audientzia nazionalak. Bai, Pablo Hasél zain dago. Bueno, Gabriel Rufián izan zan, nik ez dut ezer. Eraman bera. Nik gaur ikusi dut, bideo bat norbaitek egin du Succession sitcom bat izango balitz, eta hori zen bideoaren izenburua. Eta hartu dute Successioneko atal bat, eta sartu dizkiote barreak, eta, bueno, moztu dute hori da. Horrelakoak sartu dituzte. Sekulako edizio lan egin dute, moztu dituzte, eta horrela ez, drama bat izan beharrean, komedia izango balitz bezala, eta uste dut, beldurgarrigoa dela. Ze, klaro, da, gidoia ez dute aldatu, noski, Successionekoa, eta orduen da, konbertsazio serioak, eta batean atzetik algara horiek, eta ez dakit, puntu tetriko bat iruditu zaitzeukala, bai? Baina, bueno, kuriosoa ikusteko nahi balin badezue, behidatu nik YouTubeen ikusi dut. YouTubeen. If Succession was a sitcom, horako zerbait zan. Niko hain ez dut ikusi Succession. Ni horretan ari naiz, ez dut bukatu. Nik hasi garden nahiz, hain gauza asko ditut ikusteko, hasi que... Ni ari naiz ikusten, eta egia esan gustora, Aspaldi saiatu nintzen, idoia gomendatuta, enun hartu hola nahiko martxa, eta baina hor neuken pendiente, eta gomendiona. Ainhoa Marzolek jarri du gaur txio bat, esaten beste telesail guztiak daude ezain, Successionen 5 denboraldi hauek noiz bukatuko diren, berriz sariak irabazteko. Ainhoa Marzol Taiwanen dago, eta egunen batean sartu behar dugu bideo deiez astelen bateko horrelako batean, besterik gabe, sola salditxoat egiteko. Zemat desorientasun dago, orduan? Gehizazpi izango dute eguen? Boa, ez dakit. Gideik ez. Olako zerbait izango. Vale. Kuriosidadea zen, bestek ez. Oraintxe Taiwanen dira gaueko 12:08 minutu gutxiago. Beraz, 17:24 7 ordu. Wow. Bueno, orduona. Hau da, orduona telesail bat ikusten lokartzeko, edo bigarren kafean Taiwanetik parte hartzeko. Idoia da bila agurtu egingo dugu. Beste gomendio txiki. Barkatu, izan. Berba xerka gustatu balin bazaizu askok ezagutuko zueia, baino badau Wordle baitare. Dala, gazteleraz eta inglesez, 5 letrako hitz bat asmatzeko joku bat. 5 hitz... Betxen, barkatu, 5 hitz izkiko letra... Bai, ondo izan, 5 izki dituen hitz bat. Hitz bat, baina nola... Ez dukiko funtzionamendu berdina. Idazten duzu hitz bat 5 izki dauzkana. Bai. Eta esaten duzu letra hori agertzen dan, edo, hortik ze letra agertzen dian, eta leku horretan dan, edo ez. Pixot, egunkarietan etortzen diren pasaitzen estiloka. Eta dauzkazu 6 aukera. Jasotzen jutezean informazioakin, hitz hori esmatzeko. Bueno, bideo bat zaprotxatuko du, esateko norbaitek gaur berbaxerkan hitz oso luzeren bat topatu balin badu, txatean idazteko mesedez, ze gu aritu gara, eta jarri ditugu txo, txio, txotx, xar, hau da Wordela idoia. Melkara banatu dut, ez da hori da, bai. Eta hor, hasi garezu bosteko edo zein hitz jartzen. Bai, baina hitz reala izan bardu bestela ez du onartzen. Ingeles ez dago?
Edago inglesez eta gazteleraz. Adiez, hello jarri hemen. Eta ez da zer gertatu. Bueno, saltxatuko duzu ez, baina hortxe daukazu. V bikoitza O-R-D-L-E. Bai. Wordle. Idatziko litzateke. Oso ondo, orain bai, Idoia, aurrera egingo dugu. Eskerrik asko. Zuei. Eta datorren astrenera arte. Oraindik hemen laboratien geratzen baldin bazara, gogoraraziko dizugo jurik bere urte betetzea dela. Zorionago jurik. Eskerrik asko. Eta arkako xok dira, baina, Wordle euskeraz non, uste dut denbora kontua dela, eta Laister, ondo bidean, igel argitaletxeak baiestatzen baldin badigu, izango dela, zera, lagunduko juri. Ainhoa Ederzabalen sorkuntza berria. Baina, Ainhoa Ederzabalen sorkuntza dela zeinek esan dizu. Txantxatzen, goiuri, arrajatzen ari nintzen. Hori, gezurra dela. Arratsaldeko 5:00 bidean geratzen zaiguna, era hortan egingo dugu, era hortan kantua entzuten, Babas Will Destroy Your Planet taldea, entzunez, datorren asteazkenean ondo bidean, hauek ere badabiltza, uste dut pixkate, ukitua eta ondoratuaren jolasean zigizaga kolpeak saiestuz, Birusari iaz egiten, Eimar Ubretagoena oraingo salbo da, eta akaso bera bakarrik izango dugu gurekin, naiz eta taldekide gehiagorekin izatekoa genuen, eta bestela saiatuko gara, asteazkenera bitartean ordezko talde bat bilatu eta euren zerbait atzeratzen, baina Laister izango ditugu gurean talde, Iruñarra, Gipuzkoarra, Eimar de Gipuzkoarra da, baina talde aspaldi eta bera Iruñan oinarretutakoa, beraz, talde euskalduna, edo nola ere, eta era hortan entzunez, agurtuko dugu Idoia da Bilauzkudun, eta arratsaldeko 5:00 mugortan kokatuko gara. Aio, Idoia. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia. Estallidos du izena Jule Goikoetxea filosofo politiko, idazle eta irakasleak Albert Nogera, jurista eta politologo kataluniarrarekin batera osatu duen azken lanak. Zehatzago esan da, estallidos, revueltas, klase, identidad y cambio politiko, leherketak, matxinada, klase, identitatea eta aldaketa politikoa. Denok ezagutzen ditugun azken urteetako estandak dauzkagu Europan bertan, estatu Espainiarra izanik adibidetako bat, baina baita ere Frantziar estatua, bai jaka horiak, bai geto horietan, Lavallie izeneko auzo getitizatu horietan egondako estanda desberdinak azken hamarkadan ere, azken 15 urteetan, eta gero bestetik dauzkagu munduan ikusi genituen Tuneseko estanda desberdinak, Turkia ere egondako,
bestekoak Egipton eta Libian, orain dela pixka gehitxo, baina ez horren beste. Eta gero bestetik, esan moduan, dauzkagu Latinoamerikan, azken aldian eman direnak, 20. mendeko eskaera askorekin datoz estanda horiek, baina badaude estanda horietan ere berriak, guztiz berriak diren, eztabaidak eta antolakuntza eta esperientzia prozesuak, ezta? Eta orduan, pixkat liburuan nahi izan deguna da aztertu alde batetikan zergatik ematen diren estanda guzti hauek, zer daukaten horien artean, zer da bereizgarria, zer daukaten amankomunean eta zerk ezberdintzen dituen. Estandak amankomunean dutena zer da, bat dala populazioak egiten populazioak bide legitimo edo kanal legitimoetatik eta aurreikusitako, beraz, kanal legitimo hoietatik egiten dituen mobilizazio eta eskakizunak. Bai? Alegia sistemak jodezagun jartzen ditu adibidez, parlamentuak eta jartzen ditu alderdi politikoak, ez? Suposatzen da, ordezkarien bidez, herritarren eskaerak eta abar, ailegatzeko, ez, parlamentuetara eta hortikan legeak egin alizateko eta hortikan gobernura pasa alizateko. Guzti hori krisian dagoen heinean, beste hainbat elementurekin, zer gertatzen da, jende asko ez duela ja, tradizionalki izan duen bidea, bere eskaerak mai gainean jartzeko. Esan moduan alde batetikan deslegitimazio batengatik noski zerikusia duena ere impotentzia batekin, alegia alderdien eta antolakuntza tradizionalen impotentzia batekin. Ez da, orduan ikusten dugu nola, orain arte jende asko sistemaren barrutik egiten zituen eskaera horiek, orain sistema horren kanpotik. Adibidez, herri indigenak ez dute izan ordezkaritza formalik, ez dira izan sistemaren parte eta beraz, beraien politikan parte hartzeko era beti izan dira estandak. Orain ikusten duguna da, bat egiten dutela, bai kanpoan egon direnak orain arte, bai barruan egon direnak, kanalik edo biderik gabe geratu diren hoien, bateratze bat. Bateratze bat, ez du esan nahi estanda guztiak berdina direla, baina bai esan nahi da, kaleetan aurkitzen dituzula bai alde batetikan indigenak eta tradizionalki ahotsik izan ez duten hoiek, adibidez afroamerikarrak ere estatu batuetan, gehi orain arte bideak bazituztenak eta orain dela ja, hamarkada bat, bi hamarkada, bide hoiek gabe geratzen ari diren hoiek, ezta? Eta orduan hor, ikusten dugu, betiko baztertuak, gehi berriro ere, ez? Parte edo askotan klase ertain hori deitu izan dena, ez? Azkenean langile klasearen parte bat den hori, ere kaleak hartzen berriro ere bere orain arteko elementuak edo mekanismoak protesta egiteko funtzionatzen ez dute. Manifestazio bat egoteak ez du esan nahi estanda bat dagoenik, hor diferentziak ere egiten ditugu eta baita ere ezberdintzen dugu iraultzatik, ez zer dan estanda bat, zer dan matxinada bat, zer dan iraultza, eta beraz, hor berriro ere protesta egiteko forma desberdina daude, baina bai ikusten duguna da haserre oso zabaldua eta zerikusia daukana pobreziaren zabalkuntzarekin, miseriaren zabalkuntzarekin eta esango genuke neoliberalismo patriarkal eta kolonialaren gobernatzeko mekanismo hoiekin zerikusia duena. Informazioaren aria. Keep calm and bigarren kafea. Barratxaldeko 5 eta 3 minutu, eta Goiurik jarri du bertsua eta medikuntza. Bai, eta nien naiz, ez bertsolaria, ez da mediku ere. Zuek? Inigo bertsolaria pixkat bai. Ikaragarria. Gaur ibili da. Bai, gaur ibili da eta... Segidilla batean sartuta. Bai, aritu da. Itxolarrian. Bai. Baina ariketa ona izan da, bai. Saio ona egin duzu, Inigo, puntu batzuk zuretzat. Eskerrik asko, Maja. Batzuk. Puntu batzuk. Ez du zehaztuko, baina tira. Nik bertsoa eta medikuntza uztartu nahi ditut, eta gauza bat galdetu nahi dizuet. Asteburu honetan iritsi zaizue WhatsAppera bertsoa eta medikuntza uztartzen dituen bideo bat? Bai. Niri ez, baino gaur goizean helarazi didazu, bai. Gertatzen da, bideo batzuk lortzen dute horrelako ospea. Bapatean, WhatsApp talde guztietan jasotzen duzu bideo berbera. Familiako taldean, unibertsitateko lagunen taldean, bigarren eskuko bizikleta saldu zizunak ere, bidaltzen dizu, ze horrelakoak WhatsAppean izaten ditu. Bigarren eskuko bizikleta saldu zizun horbaitek? Bai. Ze ona. Bai. Eta berak ez dit bidali bideoa, baina adibide bat zan. Batzutan zaizue gertatzen horrelako
Difusio egiten direla eta daukazu zenbaki bat gordeta patxi persianas, eta eta horrek ere bidaltzen dizula bideoa, hori. Eta gainera bideo oso famatu egiten bada, WhatsAppek berak abisuak gehitzen dio bideoari, eta jartzen du askotan berri bidalia. Hori gertatu da asteburu honetan. Amaia Agirre gai jartzaileari erantzunez, Amets Arzaiusek 3 bertso bota zituen pandemiaren arira. Eta bertsoak erantzun sorta albuzea eragin dute sare sozialetan eta bazkalosteetan. Entzungo ditugu? Bai. Ez? Hola, jendeak ere ez bazaizue WhatsApp ez iritsi. Hori da. Hola, entzungo dituzue. Edo ez, ezakigu. Amets pentsatzen ari da. Errimak egiten ari da bere buruan. Bai, gainera, hortxe mugan asko pentsatu zuen Ametsek erantzune. Bertxotan asterako... Etzan erraxa. Uste dut, esan zioten, nahi duzun adina busti, eta nahi duzun adina sakondu, zuk ikusi. Batzuk hartu ditu. Bakoitzak bere iritzia du, bere lurta bere bando, ni arbaso ez gogoratzen naiz, zer ote zuten esango. Jakituria zabal bat zuten, eta kriterio frango. Orain ez orratz ez sendabelar, dena farmako fandango. Entregatua dugu gorputza, lepo soin besota zango, burua ere entregatzea, ez alda gehitxo izango. Eztabaida puri-purian dago, txertatuak eta txertatu gabeak, COVID ziurtagiriaren aldekoak eta aurkakoak, gure sistemaren desmantelazioa dela eta ez dela, ez dakiro Euskal Herrian hainbeste ikamikarekin. Ezin uka daiteke alde bateko zein bestekoak nekatuta gaudela. Eztabaidatzen denbora gehiago pasatzen dugula eta batzuetan liskar horietan burua joaten zaigula. Horregatik agian bertsoetara jo dugu sesioan aritzeko. Bertsoak beti izan baitira dotoreagoak. Ametxenak gainera ez dira ditxosozko pandemia honekin lotutako lehen bertsoak. Udaran, COVID-a bera baino azkarrago edatu ziren Felix Zubiaren bertsoak. Donostiako ospitaleko larrialdien buruak bertso sorta batekin erantzun zion txakurra deitu zion bertsolari lesakar bati. Zenbaitek baina gertatuari egiten diote uko, konspirazio baten azpilan gaituztela zapalduko. Ideia latz bat bururatzen zait, horiek entzun orduko. 5.000 aldiz ukatu arren, ez dela desagertuko. Ez dakit zeinek asmatutako, gezur bat omen da dena. Txertoak berriz erdi pozoia guztia galtzen duena. Dudarik bada ospitalera, etor dadila urrena. Ikusi nahi ez duen ura da itxurik haundilena. Negazionista batzuek ere neumoniaren areira, ospitalera iritsi dira eta nahiko tirabira. Azeran arro xamarrak baina egila utza hori da. Arnaza falta zaien unean ederki humiltzen dira. Bertsolari lesakarura Xabier Silibera zen, eta hala itortu zuen berak bertxotan ere, medikuari bertsolari.eus webgunean erantzunez. Silbeirak Zubiari txakurra deitu zion,
eta Zubiak Silbeirari negazionista. Bertso desafioaren azken kapitulo honetan lesakarrak honakoak esan zizkion medikuari. Dena ez dela ongi egina, ez da hausnarketa txarra. Kazetariek zabaldu duten bertsio bat tabakarra. Zalantzan jarri ezina bera, ez alda bitxi xamarra. Zertara bat horra ez dena isilarazi beharra. Zuk telebistan irratietan eta egunkarietan lau haizetara zabaldu duzu beldurra modu denetan. Sentiaraziz bizitza bera beldurgarria benetan. Eta iaz hil ziren adina, hil zen aurreko urtetan. Donostiako ospitaleko ziuek nolako sona, hartu duten zuzaren ezkero, bertan buru den gizona. Bapatean aitz gogoratu dut, Anlarri gaixo dagona, eta zu niri bertsuak hartzen, ze gusto txarreko broma. Ez da atsegina ingurukoak tirabiran ikustea, baina badirudi bertxotan balin bada beste dimentsio bat hartzen duela eztabaidak. Zubia eta Silbeiraren kasuan askok esan zuten tira, behintzat euskeraz eta bertxotan ari dira. Horrelakoak entzun genituen sare sozialetan. Eta Silbeirak berak ere badio, ze bertsoak luzeak izan ziren eta ezin izan ditugu guztiak jarri, baina momentore batean esaten zuen, ni ez naizen zientzialaria, bertsolariak bagara entzuten ez den ahotsarentzat bozgorailu eta abar. Eta arrazoi zuen, bertsolaritzak beti islatu izan ditu gizartaren arazoak, kezkak edo ardurak. Aldarrikapen eta kontzientziaziorako pizgarri izan dira. Eta bitxia dirudien arren askotan medikuntza eta zientziarekin erlazionatutako auziak plazaratu dituzte. Bertsoak improvisatuak izaten dira. Aldiz, medikua improvisatzen hasten bada, akabo. Nik enuke nahiko behintzat. Eta hala ere, bertxotan aritzen diren osasun lagileak ez dira gutxi, baditugu medikuak, erizainak, eta osasunari buruzko bertsoak, ehundaka, milaka ez dakit zenbatekoa izango den, baina tira, zer esanik ez. Arzaius Zubia eta Silbeirarekin bertso hauek oso famatuek egin ziren, baina badira hain ospetsuak ez zirenak eta gaia lantzen dutenak. Bizkaiko txapelketako kanporaketetan, Oiana Bartra eta Aitor Bizkarrari jarritako gaia honakoa izan zen. Aitor, osasun zentrora deitu dozu zita eske. Oianak hartu dau telefonoa eta medikuak laster deituko deutxula esan deutxu. Zuk aurrez aurreko zita bat gurako zenuke. Izorratu nadila esaten ze arte, baina nik zitatxo bat nahi dut aurkez aurke. Berri paper guztiek gauz bera dakarte, naiz ez dizudan eman sukarraren parte. Gaitz gehiago ere bada, COVID-az aparte. Eta hoxo Oiana Bartrarena. Ironia izan da, lehenago seguru, zuen ondoan gaude segundu, talduguna egiten gogor diar dugu, naiz unean zuk izan, hainbeste
puru, murrizketak hemen guk pairatzen ditugu. Honintzen beita ere ausartu zen pandemiari bertsoak jartzera. Gasteizen apirilean botatako bertsoetan erantzukizunaren inguruan aritu zen. Gabonak, turismoa eta galdera asko. Eta gero bakunaren emozioa zirrara, AstraZeneca da bueno, Pfizer Moderna pasada, Rusoa onartu arte, bada denbora patxada, ta zertarako begitu, lehen mundutik Kubara, begiratuko bagenu, ai geopolitikara, gure plateren barrura, ere sartua da jada, epe labur-laburrean, dena amaitzen ezpada, birusaz ez dakit baina, antxietatez hilko gara. Baina doinu berberean eta hemen jarraika besteare bota zuen honintzen behitiak. Egunero bizi gara, maskarila eta zera, 6 urtetik gora ume, denen patua hause da, ahoa ikusten etzaion, irakasleen aurrera, eta besteok aldugun, neurri denekin lanera, gure bizitza aldatu da, egun batetik bestera, ta oraindik erruduna, beti omen da norbera, nik ez dutera mangura, nire burua hiltzera, baina derrigortu nahi dut, hil artean bizitzera. Baina aspalditik datorren kontua da. Pandemiaren aurretik ere osasuna askotan izan dute hizpide plazetan. Pentsa azkeneko bertsolari txapelketa nagusiaren finalean, 2017an, Igor Elortza eta Beñat Gaztelumendi bertsolari izatetik medikuntza ikasle izatera pasa ziren. Eutanasiaren inguruan aritu ziren. Sufrimentuta asperen, hori zilegi ote den, edo obeden behingoagatik, hartuta atxeden, baina sinadurek hemen, ez dute hainbeste helmen. Nik berarekin hitz egin nahi dut, ezer baino lehen. Nik berarekin hitz egin nahi dut, ezer baino lehen. Hauxe genuen Igor Elortzarena eta Beñat Gaztelumendirena ondoren hau. Bakoitzak bere iritzia du, bere lurta bere bando, ni arbaso ez gogoratzen naiz, zer ote zuten esango.
Jakituria zabal bat zuten, eta kriterio frango, orain ez horratz ez sendabe. Beinat ez, amets dau, eta hau beinat. Berak ere ala nahi du, zauria ezpaita hor baindu, egin dioten kaltea diruz, ezin da ordaindu, hasiko gara oraingu, gaixoak zainduta zaindu. Mundu gaixo hau sendatzen gehiago, kosta behartzaigu. Mundu gaixo hau sendatzen gehiago, kosta behartzaigu. Eta guk azkeneko bertso horiek baliatuko ditugu azken hausnarketa egiteko. Mundu gaixo hau sendatzeko bertsoak baina askoz gehiago beharko ditugu. Baina bitartean, doinu hauek izan daitezela eztabaida antzuetarako sendagarri. Arratsaleko 5:20 ditugu. Eskerrik asko Idoia, eskerrik asko Amaia eta Goiuriri ekarritako hausnarketa eta bertso aukera honengatik, baina aurrera egin behar dugu. Tartetxo bat hartuko dugu eta segituan gurekin izango ditugu Aneur Kiriansola eta Maili Garmendia Aranburu, kirolari gaitun egitasmoaren inguruan aritzeko. Gelditu makinak. Argindarra, ekonomiaz harago, garesti dago, bai, baina zer diozuek koloretako argitxo iruditukatutako gorostiek ematen duten zoriontasunaz. Gainera, energetikoki aurreztearen aterkipean aldatu zen ordua urriaren 31an, eta zer dira bada gabonak aurreztutakoa xahutzeko garaia ezpada? Ez dakigu Grinch izaera etxeko denon parte den ala ez. Bada ezpada gabonez beharrean argindarraren merkatu justuago baterako proposamenez, eta han hemenka sumatzen den baliabide eskasiaz hizketan jarriko ditugu mahai inguruko partaideak, Jokin Aldazabal eta Aitziber Sarobe. Piru liruli, piru lirula. Nork ekarriko ote du gaurko pilula. Deiari Etxaun Arregik erantzun dio eta ohi duen legez musika gomendio bat dakar. Dozenara bidean da gelditu makinak saioa, has gaitezen. Jada entzun gai duzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Beno, bazken txampan murgildu behar dugu gaurko bigarren kafe honetan, eta naiz eta ez garen oso kirolari buruz hitz egin zaleak, uste dut Amaia Resenderekin gaur kirolari buruz aritu behar dugula, Amaia. Bai, bueno, kirolari buruz eta kirolaren inguruan gertatzen dien hainbat gauzen inguruan. Hau zer da, urteko asmo honetan sartu dezulako kirol gehiago egitea? Ez. Ez, baina akaso kazetaritzan asmo honen artean murgiltzeko moduko zerbait badago, eta guri ez diguela oso zuzena eragiten, kirolari buruz ez dugulako asko hitz egiten, edo bat ere, baina bai, badago hemen asmo honekin lotutako zerbait uste dut. Goizero eta gauero, biak asmatzen dira,
Bai, ze Ane Urkiri Antsolak eta Mai Garmendia Aranburuk ikusi zuten denok ikusten dugun gabezia. Egunkarien azalak, telebistako programak, irratsaioak edota sarreren salmentak ikusi besterik ez dira egin behar. Kirola oraindik ere gizonezkoen mundua da, gizonentzat eta gizonekin osatutakoa. Edo hori da inguruak esaten diguna, baina noski, beti bezala, emakumeok ere badugu gure lekua. Ze, egia esan, kirola beti desberdintzen da horrela, ez? Kirola eta emakumeen kirola. Edo zein albistetan edo horrela egiten zaio referentzia. Eta egia da poliki-poliki aldatzen ari dela edo aurrera pausoak ematen ditugula gutxinaka, bai taldeetan bertan, bai eta gizartean ere. Izan ere, emakumeok ere kirola egiten dugu, emakumeok ere irabazten ditugu lasterketak, txapelketak, emakumeok egiten ditugu esfortzuak eta sakrifizioak, lesionatzen gara, taldekideekin elkarlanean aritzen gara edo bakarrik entrenatzera ateratzen gara. Emakumeak kirolari gaitun. Kirolari gaitun, izen hori jarri diote Ane eta Maik beraien proiektu berriari. Gizartean ditugun gabeziak gutxitu edo bete nahian podcast bat sortu dute. Atal bakoitzean gonbidatu bat izaten dute eta emakumea eta kirola dira hizpide eta oinarri. Proiektu honi buruz dena jakiteko gaurkoan, gurera etorri dira, naiz eta modu telematikoan izan, Ane Urkiri Antsola eta Mai Garmendia Aranburu ongitorri, bigarren kafera. Ja, eskerrik asko gonbidapenagatik. Zuei, Txaldeon. Bueno, pixka bat, zertzela batzuk eman dizkiogu, baina kontatu guzue, nondik jaio zen proiektu hau sortzeko ideia edo nahia? Uste ondo azaldu zuela, ez? Bai, nik uste gabezi bat ikuste ginula, eta bai jaiotzen den bai gure nahian txio guk segitzen dugu geixen bat, hasi ginean emakumezkoen futbolakin, baina gero emakumezkoen kirolera ere begira jartzen gea guk emakume izatiarren eta naturaltasunez ateatzen zagulako. Eta gero gure lanian ere kazetari izan da ikusten ginen gure egunerokotasunean ere bazabala hor utzune bat, ez? Eta nire kasuan bai frustrazio puntua, porque beste kiroleko edo kirol hegemonikoek ez dizuela atzen hain lasai eta hain patxatxu lantzen zure egunerokotasunean elkarrizketak edo benetan emakumezko kirolari hoiei bosgorailu bat emateko aukera horri. Eta holaxe sortu zen, joan dela espaldi hasi zen ideia hori Maik helarazi ziala, baina aurten jarriro martxan algin unian eta indarrez ikusi ganean. Bai, azkenen da proiektu bat, Anek ondo esan duen bezala lanen, adibidez, ni irratin haitu nintzen, eta klaro, ez daukezu ez ordutegi bat nun libre daukezun zerbait iteko, edo elkarrizketan baldima da beti zaude 3. mailan kasuan adibidez, beti zaude zuzeneko retransmisioi lotuta, futbola dala, pelota dala, ordun, asko gota izan bardue 5 minutuko elkarrizketak, eta bai, elkarrizketatzen di emakumezkok, baino egie da ez zaiela futbola jo pelotai eiken zaion tartea eiken. Baita gizonezkon beste kirol batzui, baina egie da zuk egunkarik edo hartzen baituzu gizonezkon beste kirolak ere pixka bat landutago egoten diela beti ere emakumezkona baino. Eta orduan guk nahi gendun tarte hori sortu. Bueno, eta sortu dezue podcasta, kirolari gaitun, izen politxa, bide batez, esan dut. Baina, jada 5 atal atera dituzue. Zer nolako harrera izan du bai zuen inguruan, baita sareetan edo beste komunikabideetan, edo... Gu nahiko impactauta goz ez ginen, espero hainbeste. Egisa da, behin baino geixegotan esan deu da, igual zuek ere kontura zaten, baitale urbiete izatia lehengo gonbidatua kriston indarra eman zoan. Egisa punta-puntan dagoan kasetari badala oantxo bertan, lehendik ere guk esatzen ginen, baina egisa da goan igual indar geixo hartu dela eta zebartura indar geixo, realeko gizonezkoen taldia ja egunerokotasun baten jarraitzen hasi dalako eta bai ikusi ginen hori gure ezaguna zelako eta konfiantzazko pertsona zelako, baina baitxa ere pertsonaia interesante bat eta erreferente oso on bazalako podcast honekin hasteko eta sekulako
harrera eukireu, esan bezala 5 atal argitaratu ditugu goengoz, bixar 6. Eta adibide bezala ipiniko dut, eta maiera adose hongo da, adibidez, asteburu honetan biharko elkarrizketako aurrerapen korte bat argitaratu ginen sareetan, eta Ainara Manterolana, futbolari ohia eta bain, lesioen errekuperazioan zentro bat zabaldu eta hor lantzen ari dana. Eta gaur bi egunean 16.000 bizualizazio korte horrek. Eta aiatu zagu, ez dakigula... Ez gionez, pero harrera, egisa gonbidatuak ere oso ondo portau diala eta asko zabaldu dia, eta horrek ere asko laguntzen dugu, ikustia gonbidatuak eurak ere zabaldu eta benetan eskainitxago bosgorailu hori erabiltzen duela eta eroso dozela guretzat plazerra asko gustatzen zagulako, hizketan etxia eta kirolaz hizketan etxia, eta oso posike bai, jendiai, nola edo ala, igual kirola iso izan ez, erakarri egin diolako. Bai, horren arira gainean, esaten dunan arira, justo aipatu da, Ainara Manterolan klip txiki hori, eta asteburun ze gertatu da, ilonun klipa eta Ainarak mentzionatu intzigun, da gero idatzen zidun, Jose Lotxa ez dakize, eta gero ikusi gendunen zehoi hartzen izan esan nion aizu, bakizu zure klipe, pasada bat ikusten nahi dela eta Jose Lotxa ez dakize, eta esan zion, bueno, eskegi esaten ebaldin mazu, mundu guztik esan dit klip hortan naizela ni. Eta neon launekin bezala kafe bat hartzen. Eta azkenen gu lortu nahi deuna lortzen nahi. Gure helburu da elkarrizketa luze eta lasai horiekin jendea gukin eroso sentitzea. Eta igual aurretik esan ez dituzten, eroso sentitu no bestien gauzak esateko, esan alizatea, espresatu alizatea, eta beraien egie kontatzea. Eta seguruna... orain, hitz egiten aizeatela eta erosotasunaren inguruan edo, asko egiten du zuek ere emakume izatea eta kirolaren munduan murgilduta egotea bete-betean, ez? Lehen aipatu ezue, Maitane Urbieta, hori edozein kazetarik ere ezin dezake egin elkarrizketa hori zuek egintzen dutena, ikusten zelako hiruak badakizuela gaiaren inguruan, eta hiruak eduki dituzutela horrelako esperientziak, ez? Hala nola, lanean, esaten dezuena, ez? Ez dagoela espaziorik edo, ez zaiola behar bezain besteko lekua ematen, baina, seguruna, zuek ere hor eukiko dizutela zer esana. Beraz, zorionak, lehenik eta behin, euki dezuten harreragatik, eta, jarraitu horrekin. Baina, esan dezuen bezala, lehenengo izan zen Maitane Urbieta, beha kazetari moduan elkarrizketatu zenuten, baina ekartzen duzuen gonbidatu bakoitzak disiplina oso desberdina izaten du. Ekarri dituzute Irene Caminos, Miriam Marrillaga, Ainhoa Zurmendi, Carmele Gizasola. Carmele Gizasola ere, oso perfil ezberdinak dira denak, ez da? Bai, eta ez da kasualitate zindako zerbait. Gukatik izan balitz, lehenengo 10 elkarrizketak izango lieke nahi gendun futbolari guztekin zeige da han eta biok asko jarraitzen deula emakumezkon futbola. Baina esaten gendun, aldein bardeu betikoitatik. Elkarrizketatuko itxeu eta etorriko die, eta kistongoa daukeu elkarrizketatzeko futbolari horiek, eta guk benetan erreferente sentitzen diteuna, ze guk futbolarik izan gea, biok futbolen jokatu deu. Orduan gutzako erreferente izan zien horiek, ezta? Baino, ze esan gendun, ze hasi behar gea, diskriminatzen beste kirolak, esan nahi, eta igea emakumezkoi toki bat eiken eta kirol minoritario diskriminatu inbar diteu. Ez da hoi asunto, ez da, orduan esan gendun, hasi beharra daukau beste kiroletatik. Benetan, gure ezaunek edan jendeen gandik, gainea, kiston lorpenak dituztenak, Irene Caminos esan dezu, taldeka munduko txapeldun, bakarka munduko 3. Miriam Arrillaga Europako txapeldun, Carmele Gizasola beake, aizkorako xerpa.ai txapelketa irabazi berri, harri jasotzen ere bere lorpenak egindako, esan nahi dut, benetan da, kiston lorpenak egin dituen jendea, ez da, dauken lagun bat kirola egiten duna eta elkarrizketatu ingo, eta ez, benetan, beraien disiplinan, izugarrizko lorpenak egiten dituen jendea. Gero lorpen horietatik arago ere nahi deuzak ondo, eta ikusi da ez, garaipenez arago ere nahi deula euren esperientzian eta euren bizipenetan sakondu, eta horretarako
zuk Amaia ondoa saldu duzu. Azkenean konfiantzazko gune bat sortzen bada dana errezo da. Horretxo joginu lehenengo Maitanena hori erreferente izatiaz gain adibidez Maik behakin lan egin zoalako, nik ere koinziditzuretelako behakin eta guretzat, bere ahotsa ja ezaguna zitzakulako eta beak ere guregin konfiantza puntu basakalako eta gainontzeko elkarrizketatuak ere bide horretatik jundiak. Proiektu berri bat izatian ezin dugu aspirau ez dakiz eta orduan junginean, lorpen honak egin deuenak eta agian gitxena harturianak medixotan horrengana jo eta horrei bosgora jo eman eta ikusten da azkenian kriston historizua dakela kontatzeko eta askotan ez diala entzuten eta gero disiplina ezberdinak aipatuta kirola zarago ere kirol psikologia ere landu deu, Ainhoa Zurmendikin, esan bezala Ainara Manterolakin landuko deu lesiuak eta rehabilitazio hori, eta, nahi dugu beste disiplinetan dozen emakume hori ere ahotsa eman eta kirola bere osotasunian landu. Eta behaien artean suposatzen dut ikusiko dutela, ikuspuntu oso desberdinak izango dituzela kirolarekiko, ez? Bakoitzak batzuk kirol minoritarioagoak dira, beste batzuk, esan bezala, futbolari batek agian beste ikuspuntu bat izango du. Baina, adibidez, hitz egindako 5ekin edo 6ekin behin hitz egin da, izan duzue sentsazio edo ideia bakar bat, beraiekin eukitako elkarrizketetatik, ideia orokor bat, atea berko bazenute, zein izango litzake? Emakumek diela, jardundien kirolen jardundielare. Emakumek die. Eta horrekatik, etzeukien taldek, etzeukien medioik, etzeukien gizon batek eukile izken aukerak, gizonekin entrenatzen hasi die eta horrek ekarri dizkien arazok pairau behar izan ditue. Orduan die, danak die emakumek, naiz eta kirol desberdinetan nahi. Nik nabarmenduko noan borrokatu egin behar izan duela. Danak borrokatzen dugu, baina agian danak oztopo batzuk gainditu behar izan duela eta emakume izateagatik. Lehen ere nik sarreran nahi patu etez, ze kirola pentsatzen dugu askotan batez ere edozein albistegitan ere ikusten den lehenengo kirola delako beti futbola eta gizonezkoena orokorrean, baina jende kirolari asko dago eta kirola bada zehoze baldin bada da esfortzua eskatzeizun disiplina bat, izan profesionala ala ez. Eta esfortzu hoiek egiteari gehitzen badiozu bazuek esan dakoa ez, baliabide faltak eta ez dakit zuek ikusten dezuen beraien artean esan nahi dut, hitz egin dezuenekin, suposatzen dutelako komentatuko zenutela edo, baina zuek ere zuen esperientzia batik ezagutu duzuen jende guzti hori kirolaren inguruan mugitzen den mundu guzti hori emakumeekin beste harreman mota bat dago emakumeen artean, izan kirolari eta kazetarien artean, izan, interdisciplinartasun hortan harremantzen dira gehiago emakumeak? Nik usten da excepzioak beti ongoia. Baina egiedan nik adibidez kazetari bezala, emakume bati enizkioke ingo gizon batek egin lehizken galderak. Eta hor, guain aste hontan birala, Ainaran klipa birala inda, zergatik justo gaioi atatzen gendulako. Behai markan elkarrezketa bat egin zien, eta titularra izan zen, una mis en el terreno de juego. Barkatu Nik emakume bezala, bai? Iruditzen bazizu, entzungo dugu bihar kaletako duzuen atal berri honen korte hori, eta jarraituko dugu aztertzen, bai? Baina zue segundutxo bat, hemen asinez hemen gozak egiten, eta markako titular bat. Hori, nik esango dizu titularra zein dan. Una mis en el terreno de juego. Osea, egun hortan baino nehar gehiago gutxi indete. Eta mundu guztiak bializian alo, wow, mira, Ainara, una mis en el... Osea, egun hortan baino nehar gehiago... Hortik ateata, markako hortatik ateata dago beste bate, Madrid Diario, Ainara Manterola, ser modelo de publicidad puede ser una salida si el fútbol no funciona. Tal cual, eta erantzuna dago, nik enun eman erantzun bat. Osea, de hecho, hor borronka auki genula. Markakoakin. Bai, ze nik, osea, ez tekizu ze gaizki pasan nun, esaten nun. Gaina zean nire momentu okerrena, neon leno, osea, enun jolasten, osea, neon hundida.
Eta dana hortikan ateatzen zitzaizkian. Osea, dana danak dizian. Dana zan, kesi modelo, kesi estekizioa, kesi esaten dute. Osea, inorrek ez galdetu ez semuz naon, ez nola naon, fizikoki, ez talden. Hori urtetakoa da. 2016. Bost urte. Bai. Hori, gaina gero komentario pila bat egon zian hor, irakurtzen egon itzanak, eta pila bat afektau zienak. Zer titular batek, Zer legitimidadekin, ez? Eta gero, hori futbolen, eta lanen de bai askotan gertatu zait, azkenen errendimenduko kirolari asko entrenatzea tokatzen nahi zait, eta pixkat ezagutzeaten arte, nabaritu izana, igual nahiago dela Jonekin entrenatu. Sartu eta, Jon ez dago? Eta ni ez dago Jon, suerteko zabe, ez dago Jon. Osea, ja gero ezagutzen zaituenen, da ikusteuenen nola itezun lana, eta baina esatetela, tio, osea, zer edo, nik esatetela, zer edo, zuk ematez dituzun esplikazioak eman berritutela behan eregan konfiatzeko. Osea, kriston amorro emateit. Bueno, hortxe, bi urtarriak 11 Spotifyn zabaldu, eta urtarriaren 14an YouTubeen zabalduko den Ainhoa Manterolaren inguruko kirolari gaituna atala, eta barkatu maili moztean uste dute politia zela zure erantzun hori jendeako betu ulertzezan, ez? Manterolaren hitza hobek entzute, ez? Bai, eta nik usten dut Amaia galdetu dunaren arira, hoi dala, ez da, nik emakume bezala nik hoi ez dut uste ingo nukenik. Beti daude, estepziok, beti. Beti ongoa emakume talde bat, eingo duna, gizartea ala eratuta daolako, bat edo beste baino ni pertsonalki emakume bezala beste emakume batien, ni oke olako galderaik edo olako komentaioik ingo. Eta bain dela 5 urtekoa da, ez da 20 urte. Bai. Eta hauek, titularra hauek edo, zoritxarez oso ohikoak dira, eta gainedia hori beti emakumen inguruko behaien kirolari aldea deuseztuko balute bezala, edo ez dakit nola azaldu. Sexualizazioa, hori Ainhoa Zurmendiken ere landu ginen, askotan etxen da emakume kirola izan itxura sexualizatu. Dotore onbiaia, zindia izertitxan ikusi, olimpiar jokotan ere askotan komenta bizan da Inigo Asensio kondo jakin geuzen bat titular agertzen dian olimpiar joko batzun hasieran las 10 deportistas más... Ez du faiatzen joku, olimpikoz joku. Eta uste urteroan aztertzen dugula, ez? 4 urteko ziklo badago, zerbait aldatzeko, eta 4 urteak pasatzen dira, eta egoera berdin-berdinetan ikusten ditugu. Bai, da, kazetaritza fakultadian guri, deiz eta asignatura bakarra izan, deontologia, ez dezango hortan dedikatzen dela, eta agian igual ikasgai bat bihar dela genero ikuspegisa lantzeko, ehoz aspektutan, bai kirolian eta bai ehoz aspektutan kasetaritzan. Baina lantzen da, pixkat, eta hortik, oain dio ere eotia gizarteko batzuk, pertsona batzuk ez duena nahi evoluzionau, bai da larritxatak. Ez, batzuk igual jubilatu inbarko lukeala. Batzuk ondo gazteak dira, Hau izoan ez da izarra. Akaso prejubilatu beharko genituzke, baina... Bueno, baina gero bai, aztertzeko ere bai zenbat klik sortzen doan horrek. Eta hori bai da gizartian erakusle bat. Osa, eta nolako kulpia, daka hinduanak, baina hinduan horrek ere, badaki zenbat klik eramango doan. Eta morbo, ez da izla etxu. Hori ere, oain di ordo eta hori da gizartian erakusle. Hala ere hemen, lehen aipatu duzu biok kirol hegemonikoa eta kirol minoritarioagoa, eta horren inguruan ere, uste dut, jarrera asko sortzen direla. Ze horrelako titularrak ikusten ditugunean, eta noski kasuz kasu aztertu beharko genituzke, baina topatzen duzu ez kirol minoritario hori kubritzen duen kazetari hori, topatzen duzu kirol hegemonikoan urtetan, kirol hegemoniko horren eredu patriarkaletan eta lanean aritu den kazetari bat. Kasu hortan, akaso, kirol minoritarioari buruz arituko dena, edo kirol hegemoniko femeninoari buruz ariko dena. Baina uste dut ereduak baduela urtetako gizonezkoen kirol hegemonikoaren inguruan sortu diren jarrerekin edo ez? Bai, nik hori esango, kirol kazetaritza bat, nik kirol kazetaritza orokorrian enoan gutxi etxiko, nik kirol kazetaritza, bestela nahi buruan kontra junko nitzake. Baina, inigo ondo azaldu dugu, agian, kirol minoritarioak tratatzen dauen hoiengan bai do beste ikuspuntu aurrerakoi bat, eta
eta beste idazteko modu bat, baina kirol hegemonikoan futbol hartuket, gizonezkoen futbol hartuket eredutzat, saskibaloian ez dakit agian bai, hor sortzen den ambientia da oso kutsakorra. Nire ustez. Eta kazetaritza zari gara, sartuko bagina kirolean dauden egiturei buruz izketan, eta saskibaloia aipatu duzula, noski, azken olimpiar jokoek ere utzi zizkiguten, saskibaloiari dago kionez olako jarrera guztiz deus eztagarriak, ez? Beraz, kazetaritzara mugatzen bagara ere, badago hemen zer aldatu eta zer egin. Bai, baina nahi, oain hau esaten nahi zinetela, gogoratu naiz, klub txikienetan, hau da, zure herriko nire kasuan itzengo eta Eskubaloiko klubean ere, egoten dira emakumei baztertzeko jarrerak edo esanet, eta ez da nahi gabekoa. Ze guri ukatu izan digute Bizkaiaraino juteko autobus bat, mutilek behar zutelako. Hau da, guri ukatu iten zeguten. Ez zeguten, eske mutile behar dute, zuek juntzaitezte kotxitan, zuen gurasoek. Bueno, eta hoi autobus, baina ekipazio zarrak zako, baloi zarrak ere, lehenengo mutilek erabili, beraiei gastatzen zaizkienen, da beraiei baloi berrik ekarri eta emakumezkoi baloi horiek ekarri, aldagelaiko benak beti gizonezko nantzako, ordutegirik entrenatzeko ordutegiriko benak gizonezkontzako, zenbat aldiz entrenatu du gaueko 9:00. Gaueko 9:00 atxalde guztien libre eukita, Ez, emakumezko gaueko 9:00. Ze aurretik jokaten du gizonezko kadete, gizonezko juvenile, gizonezko regionalak, odana dalako. Eta zuek atxaldeko 9:00. Eta jantzik guri enorme, gigante gelditzen zitzaizkion. Eta igual dio, berrintzako presupuestoik ez da, gizonezkok erabili dituzte, gastatu dituzte, eta guain zuentzako diok. Eta enaiz egitzeiten, guain dela 40 urte, enaiz egitzeiten, guain dela 7 urte. Kirol, herriko kiroletan ere oan dio, gizartiak erakutitxako pentsaera hori nahiko barneratuta do, eta esan lezu, igual ez dela, nahi gabetzen, agian nahi gabetzen da, agian ez teo edes eraiki hori, beste batzutan izan lehiken nahi txa, emakumearia eta la, beste batzutan da, naturaltasunez ezakue, galdetzeko ordua mutiak, zuek noiz nahi zuen trenau, beti mutia hileneko, hori naturaltasunez ertetzen da, ez, barneratuta dakelako destielako hasi pentsatzen horren atzetik zer dagoan. Baina batzutan nahi gabe izan lehiko ez dut nahi txea, baina esan bezala herrixetako klubetatik, klub txikisetenetatik gora gertatzen den zehozera, eta horretxio, oain diosaten duenean, emakumeak ez dakeen, nibelik ez dakize, hasi ezkeo dano igual tratatzen, futbolian oain behau zelako saltu eman dan, azken egurtetatik ona, indalako kirol, futbol talde txikisetan lan hori, eta hori ere baloratu inbiar da. Ane Maili, kirolari gaituen podcast hortara itzulita, podcastaren bere izakera propioera itzulita. Nolako izaten ari da erronka teknikoa ere? Guri koste egin zaigu gaur zuekin aurrez aurre egotea, bizi dugun egoera ditxosozkonek ez du ezer errazten, eta zuek ere hori izango dituzu, elkartu, aurrez aurre egon, grabatzeko, irudia txertatu, horrelako erronkatxoak ere badituzu, Oraingoz, COVID-aki suerti esan bihuzu eukizuela suerte eskasa, porque 2 urtia ez eta harrapo, eta goain harrapore. Bueno. Eta maia teknikoa maik azalduke, ze behadak ikeixo. Gimnasio, baino gimnasio gehiago iten dut, olako podcasta grabatzea juten ganen. Trasteik zama dute. Karo, ez da trasten zama bakarrik, eramaten dituzu trastek, montaje egiten duzu, gaina ematen dugu kanpineko banku eta mai bat, ze, klaro, juten gantoki guztitan ez dago mai bat, eta nun jartzen dituzu ez dela mikrofonoko dana dalakok. Orduan, gure maitxokin juten geha, gure bankukin, han montatzen duena, eta gero ditut 2 reflex kamera, eta, karo, igual, entzuletako batzuk ez dute jakingo, baino argazki kamarak ez daude preparatuta bideoan grabatzeko. Orduan, 12-13 minutu grabatzen dituztenen automatikoki gelditzen dira. Orduan, egon barra daukezu atento, soinue grabatzen nahi naiz, ondo grabatzen nahi naiz, volumena ondo dago ikusten jun, 12 minutu, kamera bat itzaldu zait, altxatu, jun kamera piztea, eman kamara, berriro esei, gero beste kamara,
Baina, bueno, pixkanan. hartzen. Batzutan ikuste zait kamara atzetik pasatzen, baina, bueno, bestela. Eta dena, kamara fabrikanteek, euren zergak eta aurrezteko, horre, ikarrarezko saltxago, minutajeran arabera bideokamarak diren eta ez diren, eta bai. Karo. Buruko min asko maten dizkigute ikusentzunezko arloko, horrelako historio, bai. Bai, eta bestela, ez daukagula gauza oso komplikatu, daukeu soinu txartel bat, tarjeta sonido itako bat, hor bertan mikrofono, normalen 3 mikrofono erabiltzen ditu, ordun dauket sumadore bat, eta bi sarrerakin. Ordun horrekin txe bakarrik soinu mai beharrik gabe ere grabatu dezakegu. Momentuz, hola moldatzen gea. Bapaten esaten digula solasaldi bat, ez dakize taldeko, ez dakizen bakidekin, baina hortan ez amarko duke, ez daukeu medio teknikoik. Bueno, esan dugu, 5 atal atera dira, bihar 6. Spotifyen, baina badatoz oraindik atal gehiago denboraldi hontan izango dituzu, ezakit zehose aurreratzeko moduan bazaudeten edo nola asuntua? Venga, bota danak, atentzioa deitu arra. Oiba, venga, bota. 7. ere grabatuta dakau, urtia bukaba horretik grabatu ginen, Nadeta Agirre izango da, horixon gelditzu ginen, bisak horixonen ginen. Urrengoa lotuta dakauna da Letizia Canales, hile bukaeran grabatuko dugu orduan, 2 astetik behin publikatzen dugu, orduan otzailean argitaratuko za. Barkatu gure entzuleak uste dut bigarren kafean ez direla kirola aditu egiak, Nadeta Agirre arraun patroia da. Bai, barkatu. Letizia Canales surflaria. Inigo, ikuste izute hemen desadez, baina. Baina ez dautu gehiago. Bai, Nadeta Agirre horioko patroia, Letizia Canales surflarisa. Gero gozaiatzen bai Lapurdiko arraun taldeko batekin, arraunian ere ikusteko... Bi egoera zaltzeko, Nadeta Agirre azkenen Euskotren ligan dago, eta albiste bat atera da nola nahi duten liga haunditu, ezta? Markazio gehiago sartu, eta orduan bigarren ligan dagon beste arraunlari edo patroi batekin itzein nahi deu, beraiek ze ikuspegi duten jakiteko. Bai, hori ere lotzen goz, meako bidakin ere, arazo txiki bat eukireu. Eta gero ja, ez dakau lotuta, baina bai hitzen da, Maialen Txorraut. Hori ondo esautzeu, dokumental eder bat izan da. Eta podcasta entzutzeu, asko harritxu zianak, orduan, esan egin biz. Eta Irene Paredes, bai. Hori aurrerago, bai. Euren, azkenean honebiz, Maialenek eta Irenekin egon ginean, eta, euren beharrak eta euren entrenamenduak diala, eta, aurrera goko utziko deu, baina bai, erdi lotuta... Atzo jaso gendun baiezkoa, ne? Atzo beste baiezkoa jaso gendun. Bai, astuta, hori baina. Astuta, atzo justo beste baiezkoa jaso gendun, baina oaindik ere lotzeko ez dakiut noiz eingo deun, baina ez da demo asko pasako, eta atzo baiezkoa jaso gendun, Nerea Eizagirre Realeko kapitainan alderik. Momentu hontan egia esateko izugarrizko denboraldi egiten nahi die, atzo beare protagonista izan zen, atzoko partidun, eta bere baiezkoa jasotzeare gutzako garrantzitsu izan da. Bueno, izen ezagunagoak dira, baina Maialen Txorraut esalon piraguista da, Irene Paredes eta Nerea Eizagirren kasuan futbolariak biak maila handikoak. Bueno, ikusten dagunez, mamiz behintzat, badaukagu, oraindik kirolari gaitun, denbora luzerako edo, eta, espero dugu, arazorik ez egotea eta denak egin ahal izatea, eta noski hauek, hauez gain, beste asko gerturatzea, ze egia esan, asko gerturatzen gaitu, bai gu kirolarien gana, bai eta kirolari emakume, denak guzartzen dituen, podcast horrek ere laguntzen dugu ulertzea zer gertatzen den eta nola bizi duten beraiek, ze beraien egunerokotasuna ere bada.
Beraz, eskerrik asko egiten duzuen lanagatik. Ez dakit zeo ze gehiago baduzuen kontatzeko, esan nahi diguzuen, ez dakit, beste primiziaren bat, edo? Uste dut denak esan dituztela, baina? Bai. Nik eskaintza bat luzatuko, norbaiten nahi baldin badu, gurea voluntarioa da, guk ez dugu obratzen launa biteatik, norbaitek etorri nahi du, bideo kamarak kontrolatzea, talezoketan txatzen ibiliarrik etortzeko. Bueno, gonbidapena luzatu diagu, gure entzule guztiei, norbaitek parte hartu nahi badu, beharaiek eskartuko dute. Beraz, mila esker, neskak, gurekin itzaliteko. Eta sorte hon, eta segi lanean. Berdin, da, mila esker. Izan ondo, eta ane azkar pasadilla etxeratze beharrezko. Abra, ostiralian, azte buruzako kanpuan nagoan. Eta burdengo hor nagoan. Mi esker. Izan ondo bikote. Ale, agur. Eta guk ere agurtzen hasi barra dukagu gaurko saioa, entzuten ari garen kantu honekin. Gaurko egunez 2011 urtean hil baitzen Margaret Within handian, New Yorksen 86 urterekin. 40ko eta 50ko hamarkadetan Amerikako Estatu Batuetako ahotsik ezagunenetakoa izan zen, jazz giroan, baita bestelako estiloetan, popean, countryan, lortu zuten zerrendetako lehenengo postuetara ere heltzea, Johnny Mercerrekin batera, eta guk Time After Time honekin, agur esango digu gaurkoari, Amaia Resendegiluz. Astelen arte. Uste dute egin gizuna dauzkagula saioaren ostean. Goiuri ez eizarandiak bisa txartela prestatu du. Espero ez baietz. Goiuri biarajea. Urdurinago. Bagoaz entzule, izan ondo, placer bat, behingoz normal itxura duen aste bat abiatzea zuekin, urteari hasiera nolabait emateola goitibera, astelenerik ostiralera, ondo bidean egingo dugun bigarren kafe honetan, eta nahi baduzu bihar arratsaleko 4etan hemen izango gara, Naiz Irratiaren sintonian. Zoriena berriro goieri. Kandela balitzezela. Agur. Keep calm and bigarren kafea.